Oraingoan ordenazioa, bai? Orduan egin behar duzuena da irizpide bat hartu, ezaugarri bat, eta ezaugarri horren arabera materiala zuek asmatu apur bat, bai? Bueno, kolorekin jarraituz, Montessorireri kopiatzen, bai? Montessori deko kaja bat, eta kaja horretan dekoz kolore pila bat, eta koloreak doaz ilunagoatik klarutxoa gora, bai? Ordenatu behar dituzte. Nik uste dut Googleen jartzen baduzue kaja de kolores Montessori ikusiko duzuela hirureden bat. Ba hori saiatu naiz hemen egiten, bai? Honek egurrezko makilo horrek berdea jarri eta gero jun txuria botatzen eta holan gero ordenatu behar dute, ba hori, ilunagotik klarutxoa gora, bai? Beste modu bat izango da honek luzeraren arabera ordenatzea, bai? Hau ere da Montessoriren materiala, da barra rojas de Montessori, bai? Montessorinak dira gorriak eta dira prismak, bai? Honek ez, nik egin ditut eta orduan ez. Orduan, erabiltzen du orain logikan hau, baina gero ere zenbakikuntzan erabiltzen du. Ze, fijatzen basaie, regleten berdina da. Orduan, gero egiten duena da, listoi bakoitzari zenbaki bat egokitzen dut. Bai? Orduan, baina, hasieran umeak egiten duena da bakarrik ordenatu, ze azkenean zenbakiak ere ordenatuta dauz. Jarriko dut bideo bat ume batekin zelan egin nuen pare bat joku honekin zuek egiteko. Ze gauza bat izango zen ordenatzea txikitik handira, handitik txikira, bai, beti reversibilitate horiekin egin behar da, da gero egiten dugun beste joku bat da. Kartzen dut hau, umeak begiak itxita, karo, gordetzen dut, juntatzen dut, berriro, eta ikusi behar duzu, umeak asmatu behar du zein falta dan, bai? Orduan, horretarako autokonprobaketa bat dago ere, ikusten duzuen moduan, da hemen, ez, orduan, hor hemen justo falta da. Bai? Eta gero zenbakien deskonposaketarako ere balio dozku honek. Bai? Gero, zenbakikuntzan erabiltzen ditu honek barra berdinak, baina ja ez dira gorriak. Dauz atituta, gorri urdin barra rojas azules edo, ez dakiz zelan jarriko da, gorria urdina, bai, jakitzeko juteko kontatzen, jakiteko ze zenbakiri dagokion. Baina, bueno, hori zenbakikuntzan azalduko zuet gehiago. Hemen regletekin ere egin dugu berdina, eta polikuboekin ere egin alduzue berdina. Bai? Gero beste aukera bat izango zen, lehengo egurrak bat diametroaren arabera txikitik handira ordenatu edo handitik txikira. Berdina egin ala tornilloekin. Bai? Tornillo ferreteriara jun eta tornillo numero desberdinekoak hartu eta orduan gero ordenatu egin behar dituzte. Beste aukera bat ordenatzerako orduan izango zen ukipen zentzu horrekin, bai? Orduan hemen ere harriekin egin dugu, hau ikutzen baduzue oso gogorra da, hau esain gogorra, hau bueno, eta hau ja fin-fina da. Baina egin aldozue lehen esan dut moduan lijekin, bai? Parekatu, baina baita ere ordenatu. Gero, Montessorik egiten daben beste gauza bat da termikoki ordenatu. Hotzenetik beruenera, orduen. Beti jartzen dugu pieza parte honetan, eskumaturrean, bai, eskumaturrekin ikutzen dugu, hori delako parterik sentzibleena edo, eta horren arabera ordenatzen du umeak, ba horrela, bai? Eta gero azkenean izango zen volumenak ordenatzea. Hortarako, bueno, hemen torre hau daukagu, baina Montessorik daukana da la torre rosa eta la eskalera marron. Eta da ordenatzea handitik txikira eta txikitik handira. Montessoriren materialak onena daukena da autokonprobaketa daukela hemen listoiekin egin dugun moduan. Bai? Torre la rosan goiko kubo txikiena, bai? Torrea ondo egiten baduzu, eskinea guztixetan sartzen da. Bai? Orduan, bueno, jarriko dut bideoren bat internetetik, zuek ikusteko zelan lantzen den torre rosa hori. Bai? Ba, holan. Bueno, ba, hurrengo bideoan ikusiko gara. Gero arte...